Nire adinak ez luke muga izan behar. Lana eskubidea da, nire adina edozein dela ere. Errealitatea da zailtasunak ditudala lana aurkitzeko. Esperientzia nahikorik ez dudalako edo adin jakin bat gainditzeko dudalako. Enpresak 35 urteko pertsonek 7,6rik jartzen diren hamarrenetan eta 59 urteko 3,7rekin. Teknologiak ez gaitzala geldiarazi. Adina ez da ikasteko oztopo bat, baina norbaitek irakastea eta laguntzea behar dut. Ez nazazu utzi neure kabuz egiteko gai izan arte. Nire iritzia kontuan hartzea nahi dut. Gogoa ez da zahartzen. Gazte eta adineko guztiok daukagu gure sexualitatea. Gogoa ez da zahartzen eta ez da lotsateko arratzoia. Ez dizut mesederik eskatzen. Duintasuna eta errespetua eskubideak dira. Duintasuna eta errespetua ez dira negoziatzen. Pertsona guztiok adina edozein dela ere duintasunaz eta errespetuz tratatuak izateko eskubidea du. Nire esperientziak balioa du. Batzuetan jakinduria aitortzen edo baloratzen ez bada ere, esperientziak eta ezagutzak ez dute balioa galtzen. Hurrengo belaunaldientzako balio erreferentziala da. Arraroa naiz asteburu batean etxean geratzeagatik, eure kabuz erabaki nahi dut, nire gustu, behar eta interesen arabera. Inor pentsatu gabe horregatik pertsona arraroa naizela eta edo diskriminatua izan. Nire pentsioa eskubidea da, gogor lan eginez lortu du. Nire pentsioa ez da gizartearentzako karga bat. Horri esker bizi naiteke, eta gainera, eragin soziala eta ekonomikoa izan dezake beste pertsona batzuengan. Gehiago sozializatu nahi nuke, baina gure garaiko kalteetako bat nahi ez dugun bakarkadea da. Nahiago dut lagunduta egon, baina zaila da lagunak egitea. Gehiago atera nahi nuke, baina asko kostatzen zait modua bilatzea. Ez kontrolatu nire janzkera. Ez epaitu nire itxura, ez onerako, ez txarrerako. Nire adina ez da oztopoa. Nire burua ulertzeko moduan jantziko naiz, hitz egingo dut, barre egin eta jardungo dut. Eta ez zalantzan jartzen nauen gizarte baten parametroen arabera. Abstenitu 70 urtetik gorakoak. Osasun zerbitzuetako antzemete prebentiboaren protokoloek eta ikerketak kanpoan uzten gaituzte adinagatik. Asko dugu esateko. Ez naiz gardena. Nire bizitzak neuk erabakitzen dut. Neure bizitzari buruz erabakitzen jarraitzeko autonomia da nire ongizate psikologikoaren oinarrietako bat. Bai eta giza behar garrantzitsua ere.